Ba, Jonere, lehengo eta behin, aurkeztu iguzu pixka zure burua, ez? Zein zera, zein madurte dituzu, zein ikasketa? Bueno, ni Jone Arriola naiz, ikusentzunezko komunikazioa ikasi dut, eta, ba, bueno, ba, beti guztago izan jata, bueno, zinean mundua, eta aukarrera maitxu ostian ere bai ikusina ban argixau, geixo gustatzen zitzaidala bideontatik jarraitzia, eta, bueno, entxe bertan nabil proiektu baten sartuta, Larrogorritan deitzen dala, eta hau da euskarazko fikziozko serie bat, gazteentza zuzenduta, eta da gaztiek, ba, gaztientzat indako proiektu bat. Zu bideo izeneko tabakaleraren lehiaketara aurkeztu zen duen proiektu hau, nola hasi izan hau dana? Unibertsitatean gogoratzen naiz, hirugarren mailan geundenean proposatu ziguten ariketa bat itxia, eta esan bakoitzak sortzia bere serie bat bakoitza bere ideia. Eta nik sortu naban, ba, bueno, ideia bandakan eta bueno, hori proposatu naban. Eta hortik tiraka, nire irakasleari asko gustatu zitzaion ideia hori, eta proposatu zian nire gradu amaierako lan bezala ideia berrira hartu, eta horrekin, osea, hori gehiago garatu, eta sozea hondixagoa itxia. Orduan, ba, gradu amaierako lan bihurtu zen hasieran aukan ideia hori, eta orokorren oso erantzun honak eukizitzun, ba, nire inguruko jendeari asko gustatu zitzaiolako. Eta, bueno, irakasle horrek proposatu zian deialdi bat bazagoala eta nire proiektuak enkajau alzabala bertan ere eta apuntatzeko enabala ezer galtzen. Orduan, ba, ideia botan aban bideo deitzen den deialdi baten, ba, Donostiko tabakalerak dauan deialdi bat, eta ba, ideia guztago inzitzaien eta aurrera pasauna ban, ba, fases fase gaur egun gauden arte, azkenean hasiera batean ideia bat zan, ba, ez dakizema partaidetatik sortze aukeratu zituzten, horietako ban ere ideia, garatu genuen, aurre produkzio bat sortu genuen, eta sortzietatikan hiru sarituak izango zian, gero prototipo bat ba, grabatzeko edo gu pentsauta sakaguna itxeko. Eta ba, zorionez, gure proiektu aukeratua izan zen, saritua izan da, eta gaur egun ba, gabi saiatzen ekoizten, pentsatuta dakagun prototipo edo kasu honetan lehengo kapitulua. Heldu nintzen lehengo bilerara, gogoratzen naiz topa honintzala txiki-txiki, ze beste partaide danak zian pues, profesionalagoa zian pertsonak, ez zian ikasliak edo ikasle berrixak zian inor, danak zian ba, pixkat beste maila baten zeuden pertsonak, eta hor konturatu nintzen, ba, igual benetan nik buruan aukan ideia horrek, bazakala mamisa ateratzeko eta jarraitzeko. Eta ja ingenu kriston lana elkartu ginean laguntalde bat, eta dano ba, kriston motio duta hasi ginean ba, proiektua garatzen, ideiak ateratzen, eta aurrera eramaten, aurra produkzio oso lan hon bat ingendun, edo nire iritziz beste, osa oso ona izan zen eta lan hon dixen ingendun, eta sortzi proiektu horietatikan, ba, batean esan zigutenean guria saritua izan zela, ba, izan zen, ba, esaten gendun, eskezin dugu sinistu. Azkenean gu ikasle bezala eta hasi berri bezala kriston meta da. Zu azkenean zaude gauza bat itzen disfrutatzen dozula itzen, baina jakin gabe noraino helduko dan eta ikustea jendeari gustatu zaiola indozun lana eta apresiatzia indozun hori sari batekin azkenean ba, kristona izan da guretzat. Bueno, eta konta eguzu orduan zein dan ideia hori, benetan zein ideiatik abiatu zinean? Ba, ideia zira zan, pixkat, emakumean fijatuta, asko gustatzen zait emakumearen figura hartu eta, ba hori, erakutzi zelakoan emakumea benetan dan bezala, eta pixkat nahi naban, normalean erakusten diguten emakumean figura horri filtro danak kendu, eta estereotipo danak kendu, eta erakutzi benetan horren atzian dagoan benetako emakumea. Irutzen jatalako ez dala benetan irudikatzen, emakumea zelakoan benetan, eta pixka nahi naban ikusi ere bai ikusliakiko emakumen jarrera lotzagabe edo natural horrek zela impactatzen zaban. Eta ikusi do jendeari asko gustatu jakola.
hori, sortzen dan girua eta sortzen dan hori, energia hori. Orduan pixkat, emakumean jarrera hortatik tiraka-tiraka, nahi izan dutin, eta nahi izan duguen taldiak, gazteak identifikatuta sentitxu aldea zen serie bat. Azkenean guk euskarazko kontsuma bultzatu nahi dugu, euskarazko ikusentzunezkoa bultzatu nahi dugu, gazteek ikusi behutelako euskarazko produktuak. Eta ba hori, erabaki gendun izatia protagonistak dira laguntalde bat, emakumez osatutako laguntalde bat, hoien barruan ere mutilua dau, baina pixkat hori erakutzen nahi genuen, zelakoa geran benetan, zela jokatzen dugun benetan eta ze une bakoitzean nolakoa den gure jarrera, baina reala, ez dugu nahi inolako hori ez, idealismo horik ez ezer. Eta pixkat nahi dugu ere bai, ba hori, gaur egun ba, gazte bezala, ba, errealitate, bueno, edo gizarte matxista hontan, ze gauzakin topatzen geran, eta guk horri zela itzen diogun aurre, pixkat tabuak apurtu eta gizarte kritika bat ere bai bultzatu. Unibertsitate garaian enfokatu duzu seriea, ez da? Eta zer gaitxik? Unibertsitate aukeratu dut, irutzen zaitelako edade bat, pixkat, etxetik alde nahi dugula, baina ondikan etxean jarraitzen dugula, pixkat aske nahi dugu izan, baina ez gera guztiz, ikasketa batzutan gauz hartuta ez dakigu ziur gustatzen zaizkigun ikasketa hauek edo ez, eta azkenan sozializatzeko ere garairik paregabiena da, jende geixen garai hortan ezagutzen dalako. Orduan joku asko ematen zaban, eta azkenan ere pixkat ni ere bai garai hortan kokatzen nintzanez, iruditzen zitzaidan identifikazioa eta nik oso ondo aldabala transmititu ni bizitzen nahi nintzana, nire inguruan bizitzen zana, bat ez ere horregaitxikan. Larru gorritan ipini diozu izena, eta nik ikusi duten bideo baten behintzat, seksua hitz egiten duzue, gordin-gordin. Seksua azkenean da, beste gai asko jorratuko dira, baina seksuak bere garrantzia aukiko du, eta garrantzi nahiko handia ere, irtzen jatalako, eta, bueno, talian ere bai ikusi dugu, benetan seksuak gaztiengan bastante, bori ez, impulsua baukala, eta gure inguruan ba, berba itzen dela edo, ba bai, beti da gure inguruan dauan gai bat izan da, eta nahi genuen publikoki erakutzi edo publikoki normalizatu gaixa, askotan ere lotzatuta gelditzen gera seksuan gaixan aurrean edo izkutuan hitz egiten dugu hortaz, edo ez dugu hitz egiten. Orduan pixkan normalizatu nahi genuen seksua eta seksualitatea baita ere gazte baten ikuspuntutik. Orduan, eta geixo emakume baten ikuspuntutik, gizonezkoak beti bota izan ditzu edo zentokitan komentario ba, seksualak edo seksuarek lotuta duten komentarioak, baina emakumeak ez, eta zer gaitxik ez, ez dutelako hitz egiten, ba, klaro hitz egiten dutela eta ba hitz egiten dugula, baina ez da erakusten. Orduan pixkat nahi dut ere emakumean ba, seksuarekin dugukan lotura hori normalizatu eta haratago junda ere pixkat Euskal Herriak dugukan irudi, serio eta hori ez, hori, itxi hori seksuarekiko ere apurtu, azkenean euskalduna gera eta seksuaz hitz egiten dugu normal eta ez da zer pasatzen. Ordan pixkat hori, naturalki nahi dugu jorratu eta normalizatu. Ingen unian bideo hori, bideo labur hori, hori neskako adria bat, pixkat seksuaz hitz egiten, mutiletaz, sakiletaz edo hitz egiten. Bueno, nire ere hasieran lotzea matezian, azkenean ba. Ez dakit, nik ere ez da, nien nago itxuta hori ikustera ere ez da, nahi desan publikoki. Ba. Orduan niretzatera impactua izan zen, baina gisa da, erantzuna oso ona izan zela. Bat ez ere emakumen aldetik, gizonezkoen aldetik, badanak gelitzen zian, como, ondo dau, bai, pixkat ez lotzatuta, ba. Eta hori izan helburuare ez, pixkat emakumeari humore hori, humore puntu hori jartzia eta identifikazio hori lortzia, eta gizonezkoa pixkat deseroso sentiaraztia. Eta gustatzen jata hori, eta espero dut larro horretan nahi kereukitzia puntu hori, ba gu deseroso sentitzen geran bezala, ba, beraia itokatzen zaia deseroso sentitzia. Zela aukeratu dituzu protagonistak? Kastein bat burutu dugu, buruan enkajatzen zizkiguten aktore batzuk bat zeuden eta jarri ginen haiekin kontaktuan, baina bestela kastina burutu gendun eta hortik aterazian aktoriak, bueno, atera dia, baina bueno, indikan anonimatuan daude pixka. Nahi nabana zen serie bat naturala izatea eta horregatxikan edozein animaunaban kastinera etortzeko. Nik nahi nabalako naturaltasun hori edozeinik uki aldabana. Orduan aktoriak ba, batzuk bestatzu baino ezagunabak dira, baina batzuk ez ditugu inoiz ikusi eta
hori gustatzen jata, ez? Bi alderdi horiek erakustia. Zein da zure papela proiektu honetan gu hitz egiten duzu, pentsatze dut orduan atzetik lantalde bat daukazula, ez? Zenbat jende zaudete edo honen atzian? Ba, taldia, bueno, nik sortu naban ideia, baina azkenian pertsona bateko bakarrik ezin doalako proiektu bat aurrera eraman. Orduan, taldia haunditzen da haunditzen junda, eta haundikan haunditzen jarraitzu bia du, hola dalako. Eta, ba, hasiera batean, hasi nintzen ni, eta nerekin ikasitxako beste bi neska. Eta irun artean, hasi ginen bultzaka irurok ideiak botatzen, eta bar. Eta gero, ba, bueno, ja sartu zian gido hilarixa, kastinan lagundu diguten pues, kastin zuzendari modukoa, produkzioan jende gehiago lanean ere, eta bueno, azkenean, ba, grabaketa baterako ere bai bia dia zen ba, alderdianetako jendia. Nere lana, bueno, sortzaile moduan identifikatzen naiz, baina baita ere gidoilari eta zuzendari bezala ibiliko naiz. Nei nahi dutena da lantaldia emakumez osatuta egotea osorik edo ia osori. Edo behintzat goikargu gehienak emakumeak izatea. Horregatik oso garrantzitsu eritzen jatan gidoiaren emakume batzuk idatzitza egotea. Eta lortu dut hiru emakume gera gidoia idatzi duguna eta lortzen gabiz lantalde tekniko gehiena emakumeak izatea. Azkenean nahi dugu ere horrekin erakutsi emakumeok ere kameratzen atzian egiten dugula lan eta goi karguetan. Ze azkenean nalako karguek beti gizonezkoak eukitzen dituzte. Noraino iritsi daiteke hau, ez? Hoi momentuan prototipua zaudetela grabatzen esan duzu, noraino iritsi daiteke? Ba, bueno, parte hartzen abeien deialdi izan bideok proposatze zaban itxia prototipo bat. Eta prototipua deitzen zioten ba, ikusentzunezko edo zer gauzari. Altzan izan teaser bat, altzan izan bideo bat, baina gu proposatu genuen serie bat danez lehenengo kapitulua grabatzia. Orduan, ba, bueno, printzipio zontxe gehixen begiratzen duguna da kapitulu hori grabatzera eta alik eta hobetun itxera. Eta gero hau amaitzean, ba, ez dakit, zerako ibilbidea aukiko daban. Oingoz, ibilbidea oso ondo junda, jendeari asko guztu jakolako gideia, tempo, oza, hasieratikan eta parte hartzeko gogo aukidabalako. Baina ja behin lehenengo prototipua egin da eta lehenengo atala grabauta ba, nire guztuko jatan jarraitzia falta diazen atalak grabatzen. Baina azkenean laguntza biako dotor ere beste ekoiztetxe batzuk edo eta beste norbait edo erakunderen bat sartu biako da barruan laguntzeko. Ose, azkenean hori ja auskalo. Ba, esan duten bezen ni ikaslia izan berri, oza, irte naiz bizitza laboral edo azkenean errealidade ontara eta kontura honaiz, unibertsitatean azkenean ez dezula ikasten gauza izela inaurre eta gehixau horrelako kargoa daukasunean zela gestionau gauzak eta zelako garrantzia daukasun eta ba, dituzun responsabilidade guztizak ezak eskizu gestionatzen. Baina, bueno, gaur egun askoz lasaixo sentitzen naiz, ba, gisa da nik uste denbora oso gutxi izan asko ikasi dutela eta nire inguruko asko erakutsi diatela horregatik. Orduan, ba, bueno, azkenean itxan ikasten da. Ez jakingo zu benetan seria ingo dan edo ez? Printzipioz maiatzerako ja grabauta dago da. Ikusgarri, ez dakit posible izango dan, badakitena da baita bakaleran erakutsiko dala, baina pentsatzen dut ate itxixetan izango dala, oza, edo zein ezingo dala, jo. Publiko, ez dakit alko dan nien, edo ez dakit ze puntutara nion erakutsi alko dan. Nire guztuko jatan, erakustia ja dana bateraz, oza, kapitulo danak inda odenean. Gizasen da nigo goazko ditut, nik ikusteko, zer dan buruan dako gaden hau fizikoz zer dan, eta jendeari erakusteko ere, behin dugun lan guzti izan emaitza. Ideia hau sortu zen, weberako. Ez dut inoiz pentsau telebistarako, iruditzen jatalako proposatzen dugun formatua ideia eta gaixak, ez da bala enkajatzen, ba, Euskal Herriko, bueno, telebista publikoan ez da bala enkajatzen. Orduan, hasieratikan nik ideia pentsatu naban gaur egungo gazteen kontsumoa ikusita weberako izatia prototipo hau edo seria. Orduan, bide hortatik jarraitzen dugu, printzipioz webean ikusiko dan serie bat izango da. Bueno, nik uste danetarik ikusten dut eta uste danetarik ikusi behar dela jakiteko zedan gustatzen jatzuna eta zerrez. Eta gisa da, gaztien inguruko serie asko ikusti ditutela bainik eta bainere inguruko asko. Orduan, larrugorritanen kasuan jende asko pentsatzen zuen, eske beste bat,
ez gaztien inguruko beste bat. Eta esan horta zer izan behar da beste bat ez izateko. Eta hortik ere ondo gonda bidia, ze azkenean ez da beste serie bat, beste gazten inguruko serie bat. Osa da, benetan, bueno, errealitatea transmititzen duan eta euskeraz ingo duan gauza bat, gaur egun ondikan ez dagoana, eta horregaitik, ba hori, gaztien inguruko serie asko ikusten ditut, baina gero ere bai, ba, ikusten ditut, ba, adibidez, Juego de Tronos bezalako serie bat, osea, bi estremoak, baina danetarik, eta gehixen bat webian kontsumitzen dut, osea, telebistan oso oso gutxi, eta igual ere aldea izan, gero ez da gutxi da gualako telebistan, gehixo daude webetan.